Eta 1000 ustera joatia bertzaldera kriston aldaketa zen. Ura zen gogorra, ura baizela gogorra, Jesus. 3 hilabete egun bat libre izan gabe. Kotizatu segitun etziguten inen, porka nik behitu dutenin dut urte bat kotizatu. Eskolaz eskola datuak biltzea lan zaila dela nabarmendu duten Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatuek grebaren jarraipenaz galdetu ditugunean. Dena den arrakastatsutzat jo dute deialdia. Duela 2 urte egin zutenarekin alderatuta erantzun hobea izan dutela nabarmendu dute. Iruñerriko zentro ugaritan 70% jarraipena izan du. Badira batzuk 100% jarraipenarekin. Lab irakaskuntzaren arabera greba egin alzutenen 2 herenek greba egin dute. Eusko Legebiltzarrak Osakidetzako lan eskaintza publikoen eredua berrikustea eta abian dauden finkatzeko prozesuak amaitzeko eskatu dio Osasun Sailari. Atzo iragarri bezala, EH Bilduk eta Eusko Jaurlaritzaren zutabe diren 2 alderdiek, hau da EAJ eta PSek, adostutako erdibideko zuzenketak aurrera egin du. EH Bilduk bezala, Eusko Jaurlaritzako bazkideek jarrera aldaketa antzematen diote beste aldeari. Arratsaldeon, Gogora Institutuko zuzendaritza kontseilutik kanpo gelditu da Pilar Garaialde Triple Aren biktima dena. 5 postu betetzeko 2 proposamen luzatu zituzten EAJ, EH Bildu eta PSek eta Garaialde izan da aukeratu ez duten bakarra. Egoera humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria dela adierazi du Egiazor taldeko kideak. Gertatu da zerbait larria, zerbait benetan humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria. Zeren PNV eta PSen botoen esker, estatuaren biktiman ordezkaritza bakarra Gogoratik kanpoa utzi dute. Hautatu dituzte etaren 2 biktima. Eta estatuaren biktima ordezkatzen dituen hautagitza bakarra kanpoan utzi dute. Gaur hasi da Donostian Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesua. 2021ko urte berri egunean desagertu zen Pujana eta urtarrilaren 4an topatu zuten bere gorpua Aizarna Zabalen. Gizonezko bat eta emakume bat auziperatu dituzte hilketa honengatik gazte donostiarra baitu eta prostituitzera behartu izana ere leporatzen zaielarik. Espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du fiskaltzak 2 akusatuentzat Gipuzkoan lehenbiziko aldia delarik. Ongi etorri guztioi, Nafarroako hezkuntza publikoko langileek greba orokorra gauzatzen dabiltza gaur. Sektorean presente dauden sindikatuek antolaturiko elkarretaratzean izan da Iruñean Irune Rejano. Kalera atera dira hezkuntza publikoko irakasleak sektore horretako sindikatu guztiek bategindako deialdian. Greba eguna da hezkuntza publikoan eta goizean zehar ikastetxe eta institutu ezberdinetako auzoetan pikete informatiboak egon dira. Eta zutabean hezkuntza departamentura igo dira, elkarrateratzea egiteko. Altsasun, Elizondon, Tafaian, Lizarran eta Tuteran ere egin dituzte elkarretaratzeak. Ratioen jeitsiera, lanzama, arintzea, eros, ahalmenaren berreskuratzea eta lan taldearen egonkortzera dira haien eskakizunak batit bat. Arratsaldeko 6etan manifestazioa egin dute Gurutze plazatik San Francisco plazaraino. Hezkuntza sektoreko sindikatu guztiek deitutako greba eguna izan da. Irakasleen txanda izan da kalera ateratzeko eta haien lanbaldintzak hobetzearen alde egiteko. Pikete informatiboak egin dituzte ikastetxe askotan, ondoren zutabeka hezkuntza departamentura bideratzeko. 4 manifestazio izan dira Marretan, Iruñeko hainbat auzotatik, Txantrea, Arrotxapea, Barainain eta Mendillorri abiatuta. Eta bat egin dute Santo Domingo kalean hezkuntza departamentuaren ondoan. Aparkalekuak gainezka egin du 2 aldetatik. Egunean zehar ere mobilizazioak egin dira Merindadeko eta beste herri batzuetako buruetan.
eta arratsaldeko 6etan Gurutze plazatik abiatu den manifestazio erraldoi batekin amaitu da eguna. Goizeko azken orduan eta sindikatuak datuak biltzeko aurkitzen ari diren zailtasunak gorabera, jarraipena 160tik gorakoa dela adierazi dute. Hezkuntza sailak 126,5 plantillaren eren bateko gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu haur eta lehen hezkuntzan, eta 4. batekoa 2. hezkuntzan. Gaur egun Nafarroko gobernuak gure hezkuntza publikoa zaintzeko baliabide gehiago jarri ditzan eskatzen dugu. Pazientzia agortzen ari da. Ez gara geldituko erakunde sindikalen eta irakasleen eskaerei erantzuna eman arte. 10.000 baino gehiago gara. Ahora, docentes, gure txanda da! Ratioak jeistea, lan gainkarga murriztea, bitartekotasuna murriztea eta administrazioak berak 2010tik galdu tasatu eta onartutako erosteko almenaren 1,5 berreskuratzea dituzte eskakizunen artean. Sindikatuek azpimarratu dutenez, pozik agertu dira elkartutako jendeagatik. Hala ere, Carlos Jimeno Hezkuntza Departamentuko kontseilariarekin duten harreman txarra azpimarratu dute. Nafarroko gobernuak hezkuntza publikoa zaintzeko baliabide gehiago eman arte itxaroten jarraitzen dutela adierazi dute ere. Pilar Garaialde Gogora Institutuko zuzendaritza kontseilutik kanpo gelditu da. 6 pertsona independente proposatu zituzten EAJ, EH Bildu eta PSek 5 postu betetzeko eta bera izan da aukeratu ez duten bakarra. EH Bilduren proposamenetako batzen Garaialde, AAA talde terrorista ultraeskuindarraren biktima da eta egun Egiari Zor kolektiboko kide ere bada. Pasamos a votar en nombre de Pilar Garaialde. ¿Votos a favor? 5. ¿Votos en contra? 1. Abstenciones? 9. Gaurko erabaki hau oso larria iruditzen zaigu, ez du bizikidetza laguntzen, ez da biktimen errekonozimenduaren aldeko urrats bat izan, hau erabaki alderdikoi hutsa izan da. Memoria politikek hartzen ari diren bide okerraren beste froga bat. Erabaki honek eta azken egunetan entzuten ari garen diskursoak eta ikusten ari garen jarrerarekin horrek eramaten gaitu planteatzera gogorarekiko izango jarrera eta gogoran izango presentzia. Gertatu da zerbait larria, zerbait benetan humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria. Zeren PNV eta PSen botoei esker, estatuaren biktiman ordezkaritza bakarra gogoratik kanpoa utzi dute. Hautatu dituzte etaren 2 biktima. Eta estatuaren biktima ordezkatzen dituen hautagitza bakarra kanpoan utzi dute. Biltzarrak legez besteko proposamen baten bidez, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari eskatu dio Osakidetzako langileen kudeaketa politika aldatzeko. EH Bilduk egin zuen proposamena eta zuzenketa batzuk egin ostean, gobernu koalizio bi aldeekin, EAJ eta PSrekin adostu du azken testua, atzo aurreratu zuten akordioa lortu zutela. Gaurko bozketan aurkako boto bakarra izan du proposamenak, Vox senak 7 abstenitu egin dira, Sumar eta PP, eta 76ek bozkatu dute alde EAJ, EH Bildu eta PSek. Gipuzkoako Batzar Nagusiek erabakitzeko eskubidearen aldeko 2 mozio onartu zituzten atzo eguerdian. Proposamenek EAJ eta EH Bilduren aldeko 19 bozka, PS eta PPren aurkako 10 eta Elkarrekinen 2 abstentzio jaso zituzten. Hala, Gipuzkoako Foru Aldundiari Euskal autogobernua eguneratzeko eta Espainiako gobernuarekiko harreman politikoa berritzeko eskaera luzatu zioten Batzar Nagusiek.
Lehendakari jauna eta eguno. Gipuzkoako batzar nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzten mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu dute mozioa. Bada bi talde hauen 39 bozkekin Gipuzkoako batzar nagusiek Aldundiari eskatu diote Euskal Autogobernu eguneratzea eta Espainiar estatuarekiko harreman politikoa berritzea. Elkarrekin Gipuzkoa abstenitu eginda eta PSek eta PPek aurka egin dute. Testuinguru horretan EH Bilduk eskatu du Aldundiak batzar nagusi mandatu irmo jaso eta bere gain hartzea, eta irekiko den estatus berriaren eztabaidan erabakitze eskubidan zentralitatea aitortzea. Gaur, indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan, eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. EAJak dio aske eta demokratikoa behar dela etorkizun politikoa. Gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko ginatekela. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena eta foraltasunean, hau da gure eskubide historikoetan eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabaki. Ildo horretan Elkarrekin Gipuzkoa erabakitzeko eskubidaren alde gertu da, baina eztabaida beste foro baten egin behar dela dio, sakonago aztertuz, horregatik abstenitu da. Orduan, nola bozkatu daiteke, nola arribitu daiteke, pleno berean, bi mozio, bata gauza bat dependatzen duna eta hurrengoa hori baztertu eta beste gauza bat eskatzen baldin badu. Gainontzeko taldeek ez dituzte moziook onartu, popularrek argudiatu dute Euskal Herria bat ez duela Gipuzkoak osatzen. Gamboa jauna, ez da herri bat. No somos un pueblo vasco. Somos 3 pueblos que juntos conformamos la Euskadi actual plural. 3 o si quieren, 7 si quieren hablar de una Euskal Herria. Sozialistak berriz etorkizunean estatutu berri bat adostaren alde daude, baina estatus berririk ez dute nahi. Estatuto sí, nuevo estatuto también a futuro, nuevo estatus no. Aintzane Pujana gazte donostiarraren inguruko epaiketa prozesua martxan da. Gaur aukeratu dira epaimahaiko kideak eta bihar testigantzekin hasiko dira. 2021ko urtarrilaren 4an azaldu zen bere gorpua Aizarnazabalen indarkeria zantzuekin. Gizonezko eta emakumezko bat daude auziperatuta, Pujana baitu prostituitzera behartu eta erail izana egotzita. Bientzat eskatu du fiskaltzak espetxealdi iraunkor berrikusgarria. Donostiako lurralde auzitegian Aintzane Pujana gazte donostiarraren hilketa erabaki behar duen zinpeko epaimahaia osatzen hasi dira. 9 kidek osatuko dute eta horiek erabaki beharko dute auzipetuta dauden bi akusatuak egozten zaizkien zantzugatik errudun diren ala ez. Ateak itxita eratuko dute epaimahaia eta bihar entzungo dira lehen testigantzak. Duela 3 urte eta erdi 2021ko urte berri egunen desagertu zen Pujana. Ondoren jakintzen, Aizarnazabalgo landetxe batean igaro zuela eguna akusatuekin batera. Eta urtarrilaren 4an aurkitu zuten gorpua Aizarnazabalen, Etxabe auzoan, Urola ibai ertzan indarkeria zantzuekin. Hortik egun gutxira orduko hartan 23 eta 24 urte zituzten gizon emakumeak atxilotu zituzten. Biktima txikita eduki prostituitzera behartu eta erailtzeaz leporatuta. Bi akusatuentzako espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du fiskaltzak Gipuzkoan lehendabiziko aldiz. Zigor kodeak aurre ikusten duen zigor handiena da, eta hala eskatu du kasu honetan erailketa eta sexu askatasunaren aurkako delitua biak batera eman direlako. Gaurrateak itxita eratuko dute zinpeko epaimahaia eta biharko saiorako daude aurre ikusita bi akusatuen testigantzak, baita beste 5 lekukoren deklarazioak ere. Edo nola ere epaiketeia hilabetez luzatzea espero da. Biharko deklarazioen ostean, urriaren 21 arte lan egun guztietan egingo dira saioak. Orduan erabakia epaimahaiaren esku utziko da.
Espainiako Auzitegi Konstituzionalak indarkeria matxista jasandako emakume gipuzkoar bati eman dio arrazoia. Bere alabak aita bisitatzen usteko nahia plazaratu zuen, zeinak emazte ohiari tratu txarrak egin izan zizkion. Gipuzkoako Probintzia Auzitegiak hasiera batean gizonari eman zion arrazoia, baina Espainiar Auzitegiak emakumea eta adin txikikoa babestu ditu bere epailean. Indarkeria matxistagatik salatutako aita ikusi nahi ez zuen alaba baten ama gipuzkoarra babestu du Espainiako Auzitegi Konstituzionalak. Bikotea banandu ostean, aitak alaba ikusteko bisitak antolatu zituzten, baina umeak bisitak bertan bera uzteko eskatu zuen. Indarkeria arloko epaitegiaren arabera, dibortzio epaiak amari alaba elkargune batera eramateko betebehar pertsonalik ezartzen ez bazion ere, lankidetza jarrera eskatzen zion, eta Gipuzkoako Probintzia Auzitegiak eta Donostiako emakumearen kontrako indarkeriaren epaitegiak ezarri zuten, emakumea ez zela ari jarrera hori betetzen, amonak jarrera proaktiboa hartzen ez zuelako. Hori horrela Espainiako Auzitegi Konstituzionalak onartu egin du emakumeak jarritako babes helegitea, eta ebatzi du aurreko bi epaitegiek hartutako erabakiek kontuan hartu beharko luketela bisita horiek indarkeria matxistaren testuinguruan gertatzen ari zirela eta adingabearengan eragina zutela. Nafarroako Auzitegiak Boixos Noiz taldearen aurka irekita zegoen auzia artxibatzea erabaki du. Talde faxistako hainbat kidek Iruñeko Ezpala taberna erasotu zuten 2022ko azaroan. Bartzelona futbol taldeko jarraitzaiez osaturiko talde ultraeskuindarreko hainbat pertsonari lokalean lapurtu eta irainkaritzea leporatu zieten, baina orain epaia bertan bera gelditu da. Nafarroako Probintzia Auzitegiak artxibatu egin du 2022ko azaroan Iruñeko Iturrama auzoko Ezpala tabernan lapurreta eta irainak egin zuten Bartzelonako zale ultraeskuindarren Boixos Noiz taldeko kide batzuen aurkako auzia. Zenbait ibilgailutan antolatuta bertaratu ziren Ezpalara Bartzelonaren zale fascistak, 20-30 pertsona inguru, makillak eta subengalak hartuta besteak beste. Tabernan zeuden pertsonei eraso zieten gutxienez 3 lagun zaurituz eta kalte materialak ere eragin zituzten. Osasunako zaleen ohiko topalekuetako bat da Ezpala. 7 hilabete beranduago 2023ko uztailean, Boixos Noizeko hainbat fascista atxilotu zituzten Kataluniako hainbat herritan. Ezpalaren kontrako eraso fascistan parte hartzeagatik eraman zituzten atxilo. Prozedurak aurrera jarraitzen du auzipetuetako batentzat bakarrik. Gainerakoek Nafarroko Probintzia Auzitegiaren autoaren arabera onura jaso dute Ezpala tabernan zegoela egiaztatu ezin izan dutelako. Baina osasunak sadarren Bartzelonaren aurka jokatu zuen egunean Iruñean izan zirela frogatu dute. Poliziak 15 pertsona identifikatu eta 9 auzipetu zituen. Ezpala taberna erasotzeko erabilitako makietako batean DNA aurkitu izana erabakigarria izan da auzipetu bakarraren aurkako akusazioak bere horretan jarrai dezan. Autoak gaineratzen du ezin direla identifikatu erasoan parte hartu zuten gainerako pertsonak. Ekonomia gaietara salto. Eusko Jaurlaritzak 22,5 milioi euro bideratuko ditu Arabar Errioxako ardoa sustatzearen bidean. Sektorea murgilduta dagoen krisiaren ondorioak samurtu eta egoera hobetzea du hizpide dirulaguntza honek. Elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailburuak 22,5 milioi euro bideratuko ditu Arabar Errioxako ardoa sustatzeko. Krisi bati aurre egingo dion sektorearen premiazko beharrei aurre egiteko helburua dauka dirulaguntzak. Amaia Barredo sailburuak adierazi duen moduan, erakunde publiko eta pribatuaren arteko lankidetzan oinarritutako ibilbidea proposatu du Barredok. Markaren bereiztea eta posizionamendua eta kalitate orokorra hobetzea helburu izango duena. Vamos a hacer una seria apuesta en comercialización y en promoción, tanto en los mercados internos como en los mercados internacionales, en ferias con ayudas a las bodegas y también en misiones de mercados en auge como son Estados Unidos, Canadá, Japón, México, Suiza o Reino Unido, con una inversión prevista para esta legislatura de 22,5 millones para el sector de Rioja Alavesa. Talentu berrien erakarpena, formakuntza eta sektorearen eraberritzea beharrezkoak direla ere azpimarratu du sailburuak.
Hau bermatzeko Basque Culinary Centerren eta Drinks and Wine Campus proiektua sustatuko dutela adierazi du. En La Guardia, como saben, irá el centro especializado en vinos y en Vitoria-Gasteiz el centro especializado en bebidas. En ese sentido, dos centros con una clara vocación de posicionamiento internacional, de captación de talento y de formación especializada y de innovación, a los que dotaremos a lo largo de estos años de 10 millones de euros para su construcción. Lehen sektorearen zein arrantzan belaunaldi aldaketa eta berrikuntza sustatzea legegintzaldi honen helburu bat izango dela ere adierazi du Barredok. Sektorera belaunaldi berriak erakartzeko ekimenak abiatuz eta gizartearen erronka berriei aurre eginez. Bizkaiko aldun nagusi Elisabete Etxanobek bikain Bizkaia Quantum Advanced Industries aurkeztu du industria teknologiko kuantikoan nazioartean duen lidergoa sendotzen duen estrategia hain zuzen. Bizkaiko Foru Aldundiak industria teknologiko kuantikoan nazioartean duen lidergoa sendotzen duen estrategia aurkeztu berri du. Nazio Batuek 2025 urtea zientzia eta teknologia kuantikoaren nazioarteko urtea izendatu dute eta testu inguru horretan Bizkaiak asmo handiko ibilbide horri bat aurkeztu du, teknologia kuantikoa industrian aplikatzeko eta Bizkaiak sektore horren abanguardian duen posizionamendua sendotzeko. Hori dela eta Bizkaiko Foru Aldundiak ekosistema sortua dauka esparru horretan eta horren gainean diseinatu da bikain. Eta Euskal Herriko Unibertsitatearen Leioako kampusean dagoen teknologia parkeko Maria Goiri eraikinean bilduko da Bizkaiari buruzko ezagutza guztia. Bikainek teknologia horren inguruko merkatu bat sortuko da gure lurraldean. Ariak sortu doguz, teknologia kuantikoak eskaintzen dauzen abantaila eta negozio aukera handiak Bizkaiko industriara, enpresetara eta eteetara ekartzeko. Bikainen helburua da ikerketa aplikatuarekin, garapen teknologikoarekin eta arlo horretako berrikuntzarekin jarraitzea, bai eta enpresek proiektuak egitea ere. Bikainek enpresei laguntzeko bi zerbitzu mota eskainiko ditu, alde batetik hasiberriak direnak hasierako kontaktuak ezartzera eta lehen erabilera kasuak garatzera animatuko ditu, aholkularitza espezializatuaren eta ordenagailuetarako sarbidearen bidez, eta beste alde batetik, operadore teknologiko handiek ezagutza aurreratuagoak dituzten enpresei lagunduko diete eraldatzen eta beren teknologia kuantikoko sailak sortzen. Donostiako zinemaldian, gaurkoan ere, Izarrak filmeak alfombra gorria protagonista Monica Bellucci eta Tim Burton, Gia Coppola eta Tilda Swinton Donostian dira. Honez gero, baita Pedro Almodóvar ere, Mantxako zinemagileak Donostiako zinemaldiaren Donostia saria jasoko du gaur. The best days of our lives. Open up your eyes, everything's alright. Here's to the best days of our lives. So raise a glass while we look back. Share all the memories of good times that we've had. Here's to the good times, forget the bad times. These are the best days of our lives. Can you feel all the magic tonight? It's in the air, I've never felt so alive. It don't get better than this. Euskal zinema industria zinemaldiaren parte da, zer esana eman dute Edurne Azkaratek euskarazko ekoizpen gehiago eta euskal filmeen beharrak agerian utzi izanak. Ez da bakarra izan ordea. Donostiaragoaz, Eki Atorrasagasti zinemaldira bidali baitugu. Alfombra gorria blai izan ere gaurkoan eguraldi iluna eta euria barra-barra
urtaroak agintzen duen legez, udazkena eta kantauriko ertz honetan euria da nagusi, baina zer esan, zinemagintzan ere ez da dena eguzki izpia eta dena dizdira, eta gaurkoan hain zuzen ere edukira bagatoz izan ere Donostiako nazioarteko 72. zinemaldi honek agerian utzi du euskal zinegintza badoala aurrera, baina akaso nahikoa baliabiderik ez ote, zergatik hain ekoizpen gutxi euskaraz ekoitziak, zergatik emakume zinegileek zuzendutako fikziorik ez 2008az geroztik, galdera hainbat eta euskal zinemaren galan mahai gainean jarriak izan ere, ez dugu ahaztuko, Elena Iruretak eta Edurne Azkaratek jasotako garaikur goraipamen horretan, mezu hau ere alfombra gorriaren gainera jaurtia izan zela, eta Edurne Azkaratek egindako adierazpenek sare sozialetan barra-barra eta bolo-bolo segitzen dutela. Bultzada saria Edurne Azkarate. Plazerra da Euskal Zinean egindako lanarengatik aitortza etxean Euskal Herrian jasotzea. Hainbeste admiro eta errespetatzen ditudan kideen aurrean. Proiektu amankomun bat partekatzen dugulako. Gehiegitan herri txiki izendatu dugun honek pasa du txiki izatearen garaia. Asko dugu eskaintzeko eta gure buruak serioki hartzea merezi dugu. Sari hau ere horren erakusle. Desiatzen nago, antza loratzen ari zaigun Euskal Zinemak zer nolako bistak utziko dizkigun ikusteko. Hala ere, Euskal Zinea deritzon horri euskara falta zaio eta euskal kulturak filmak ditu falta. Albano bizi uretan bizi. Aurten pixka tristenago, ze zinemaldian 20 euskal ekoizpen daude zinemaldiaren barruan, baina euskeraz 4 bakarrik. Oso gutxi iruditzen zaizkidela, ez? Eta duela urte gutxi batzuk esaten genuen, euskal zinemaren aro berrian geundela, euskerazko zinema berpizten ari zela, eta batean Donostiako zinemaldian 4 pelikula euskeraz izatea bakarrik, eta estrainaldiak 3 dira bakarrik, gaina 4 horietatik, oso triste da, ez dakit zein den arrazoia, ez dakit den kalitate maila ez delako eman, edo zinemaldiak ez duelako nahi izan, edo aurten pelikula gutxiago egin direla, baina iruditzen zait nahiko datu kezkagarria dela, eta horren kontra lan egin beharko genukela, eta euskal produktuak indartzea. Azkenean, euskal zinema, euskeraz egiten den zinema da. Badago hor gabezia bat bide horretan eta abiadura bat oso motela hori eraldatzeko, ez? Gizonek egiten badituzte 4-5 fikzio euskaraz urtean, emakumeok egiten dugu bat 4 urtero. Ez? Eta zifrak zentzu horretan hizkuntza sartzen badugu eragiketan konturatzen zara euskararen kasuan, euskarazko zinemagintzaren kasuan, oraindik ere zailagoa dela eta portzentaiak oraindik ere daudela oso urrun beste hizkuntza hegemonikoagoetan egiten den zinema kontutan hartzen badugu.
Amaierara heldu gara, badakizue informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusatu gure sare sozialak. Izaki Gardenak taldearen Orubea bestearekin agurtuko gara. Arratsalde ona pasa.